zelako kantu politxe, Maitane eta umiek. Oso ondo eskertzen da, Bueno, gure da benien etorti edeki umiek kantora. Eta Gabonakin jarraitutez, Gabonak orda duzenez, olako atal saio berezitxo bat ingo gaurkuen, eta beste sorpresatxo bat dekoguz, hemen deku Olentzero, Arratsaldeon. Iop, Arratsaldeon. Zer moduz? Bitxe, segoteko desietan. Oso ondo. Ontxe hasi bizara erregalue prestatzen, da, antolaketie, gero etxietara juen, baina badakizu apur bat sasoi berez izen gauzela, etxietara juteko eta badeko zu gel hidroalkolikue edo enjo zu testik edo... Testik, ez dut egin, claro, ni mendizen egotenaz, nik etxa indein, da, claro, nik kontakto humano eta olakoeke ez doaz, egiten. Zero, baina, helak eta olako historia batzuk, derrigortu indozti ez da, bilimiko diez. Ondo. Eta Mari Domingik ezin izen dago etorri entrevistara edo? Esan notzen, baina eske... azarre deket, azarre. Bakizue, mendien da bakarrik ibilten az da bera etorri da bakarrik bizitan, eta mese batzuk eskatu notzezan da etxakon guztau eta azarre deket. Urrengoen agarbera etorten dan, Ia. Zelan doi prestaketi, tximiniatik sartzeko eta probat argaldu zara, dietan pinza edo zelan doi? Tximinie ez dugu bada hartu porrea bota eta barrure, hor ez da goten arazorik, da bestela batetik edo sartuko gara eta egon lasai, erregalo danak zuen etxetara, etorriko diez, tranqui. Ondo, susto handirik emon barik, Zaratak itxigaz, tranqui. Eta, erregaluen truke, etxaskotan jendiek jatekue edo edatekue egizten dau, zuri ze guzteta jatzu, ze guruzu izti etxietan? Azteko eta behin etxedanetan ez da goten, Ze petzetan izena nik turroi eta olako gauzek beti entzuten direz jenteak izten da birna, baina ez pentsau, izten da bidez, igezko urtean horretan diren turroi merkeak, horrek izten da bez da... Gorrak, ez da? Bai, eta ginez hartzeko gero horri, txarto, goten da, iketza era, gorra goten da, eta... azkenean nik ez dut zer jaten, ez dut jaten. Esan. Bai, iketzana, parkatu Olentzero, zu zara eminentzia bat da. Iketzana esan duzula, nora erungo zu iketza, zein hitzetara erungo zu iketza? Pentsetan dozuenan aldien leku askotara. Uniko iketza eskatute leku batera eruten dute. Jon, korostondoko ari bakarrik erututzete. Bai, arek eskatu iten deu, iketza, vegetala. Betu. Bai, da urrinetik ekarten dugu, nik eineko abesta guri ziten da urrinetik ekarten dugu, bai. Ondo. Iketza Josue Agirrez, ez da? Iketza bentako, iketza. Ari iketza loko jako, bai. Merezi dute deko areke ez da ondo portaten sekuleta. Horrera ingu, hemen arazuetan sartu baino lehen hau. Vale. Nik kuriosidad bate dekot, telebizioen agarten zaren nian. Horre, hainba biderre agartzen zara telebizioan. Famoso naz. Bai, eta nik dudi dekotena da. Bota, lotxatu, bota. Bilbona agertzen zara nien, izierra baltzauk itozu, da Donostin zurixe. Hori zelan ezin gauleke? Horrek dekoz azalpenak asko dekoz, Deko, Bilbon, estozte demoten aztirik, Bilbora lehengo joatenaz da, etortenaz menditin atorren moduen, baltz. Tortenaz, iketzan ondarrakin da zikin dute, jotenaz. Karo. Da gero, Donostirantza noala, beti uri iten dago horregunean. Ez da gizeaiti, baina beti uri iten dago. Eta uriegaz, bizarra zuritu iten date, iketzan hautza badue. Eta nire bizarra da zurie. Da, orduen zuritute heltzen az, ni Donostire. Ostra, jode. Eta, baina ez pentsatu bakarrik Euskal Herrien da biltzen az, ni, Ni fama buenaz, Bai, ni mundu guztire joaten az. Mundu guztire, Nik hartzen dut gero, dutxea. Donostine bukatute, dutxea hartzen dut. Da dutxetute gero jartzen az pintzelen moduan. Atletikeko busua jantzi, txanoa, da horri biten az, Papa Noel edo, beste izema jartzen duzti, zeu zara bebaia? Ni mundu guztien hilten az. Joe. Bai, Ameriketan, bai, Afrikera heltzen az, baina Olentzero izinegaz, ez?
Betxu. Inigituko zetan, haberren nos pasatzen zaren Afrikatik. Eske inigito berari behiketxa erumeko tzetze, beti esan da zen, ni jotenaz, karo, beste izen bategaz, hane olentxero, hane euskerea, eta ez da, erabiltzen da. Handekete, beste izen bat, ni benaz akortan, hain beste izen deko daz, ezin akortanekin. Jode, mundiala zara orduan. Ba. Eta oin pregunta importante bat enbiotzut. Olentxero. Ez usteu, Lan asko jertzie edo txupa de kuero. Ja. Horretan uste dute inigitone lagunaz dela horretan, Bai, nire txupa galtza gustatzen datez, gero iketxagaz, ez da notetan zikin basoaz. Orduan txupa nik nahiago, eta gero pixkate musika zatatxuen, bai, nahiago izaten donik, Oin inigito hasi da umiendako lako kantxinuek eta espetakulo egiten da. Ba, diruen truk edo zin salduten da, Bai, egiz izan, bai. Atzuk ikusten eman da... Horre baino bilur handizari ustetzen monen, ezek. Bueno, bai, kolorineko uliekin da, bai. Edo zer, amaitzeko lentzero, pena bada, baina amaitzen biogu. Banoa ja? Bai, iso hau komunikabideen mundue, nik aurraztiedek, eta torren astean ja ez dut astirik euko, aurraztiedek, bueno, vale. Urrengo hortian dut jokotzu barriro, tranquilo. Vale, ez da, arazorik ez da. Amaitzeko, usto eta etxien egongo zabela oingo gunetan bai, ez da umien gutunek eta jasoten. Hori da, bai. Normalean, leku guztietan egotenaz da, baina eurten nindote esfortzoa eta horre iurretan egongo naz, abadetxean, balkoien albada, balkoien biztan egongo naz. Eta, horre ipiniko dugu buzoitxo bat, eta zuen gutuna salak eta danak eta, eskariekin, bota bertara, eta nik 24 gauean saiatuko naz, da beteko da zuen eskariek. Oso ondo, lentzero. Eskarrik asko eta formala izen, Ni formala naz. Asi que lasai, bai. Eta iketxa hartzen duzuenok, ni gazi zarzarratu, Urrengoan hobeto portau eta eroango dutzuet merezi duzuen hori, bale? Oso ondo. Binka agur. Hala, lentzero. Bai, agur.